Bi anaiak eta sorgina. Serafin eta Antxon bi anaiak konpodunak ziren. Serafin gaiztoa zen eta Antxon zintzoa. Serafinek ez zion arnasa hartzen ere uzten Antxon gaixoari. Antxon, zoaz ikuilurak bila jaistera. Oraintxe bertan. Antxon, garbi ezazu etxea. Oraintxe bertan. Antxon, presta ezazu bazkaria. Oraintxe bertan. Mugi alperrontzi arraioa. Antxonek isil-isilik egiten zituen lan guztiak. Behin hala esan zion Serafinek. Antxon, egurrik gabe geratu gara. Zoaz basora eta ekarri egur sorta bat konkorraren gainean, Agudo demonio. Antxon joan zen basora eta egur sorta osatzen ari zela kantu bat entzun zuen. Txingiri txangala, txingiri txangala! Antxon hurbildu zen kantu hura zetorren tokira eta sorgin batzuk ikusi zituen kantari. Sasi batzuen atzean ezkutatu zen belarriak erne-erne jarrita. Ze polita. Txingiri txangala, txingiri txangala! Txingiri txangala, txingiri txangala! Antxon oso gustura egon zen kantu hura entzuten pixka batean. Baina sorginek lelo bera errepikatzen zuten behin eta berriro eta aspertzen hasi zen. Berari iruditu zitzaion txingili txangala hiru aldiz errepikatu ondoren kantua politagoa geratuko zela leloari txangaloritxa erantsiz gero, eta proba egitea erabaki zuen. Txingiri txangala, txingiri txangala! Txankalon. Txingiri txangala, txingiri txangala! Txankalon. Txingiri txangala, txingiri txangala! Txankalon. Bat-batean isilik geratu ziren sorginak. Nork esan du hori? Nork esan du txankalon? Antxonek sastrakartetik irten eta eskua altxa zuen. Nik. Eta zu nor zara? Antxon, Antxon naiz. Orduan oso pozik jarri ziren sorginak, eta eskerrak eman zizkioten. Eskerrik asko, Antxon, mila esker. Oso belarri fina daukazu musikarako. Bai horixe, horrela askoz ere politagoa geratzen da gure kantua. Sari bat merezi du. Bai, sari bat merezi du. Eta orduan kantari hasi ziren sorgin guztiak. Ai, Antxon Zelemon, txingili txangala txankalon, konkolori konkon, kentra dinglon. Eta hitz horiek esan ahala, Antxoni konkorra ezagutu zitzaion. Gero sorginek poltsa bat diruz beteta eman zioten. Antxonek eskerrak eman zizkien eta etxera joan zen pozak txoratzen. Bere anaia Serafinek Antxon konkorrik gabe ikusi zuenean, hasieran ez zuen ezagutu ere egin. Baina Antxonek nor zen azaldu zionean, ero baten moduan hasi zen garrasika. Baina nola egin duzu hori? Nola kendu duzu koskorra bizkar baino? Antxonek zer gertatu zitzaion esan zion, nola entzun zituen sorginak kantari. Antxonek azalpen guztia bukatu baino lehen, txistu bizian abiatu zen Serafin basorantz sorginen bila. Basora iritsi zenean, sorginak kantuan entzun zituen. Txingili txangala, txingili txangala, txingili txangala, txankalon! Sorginengana hurbildu zenean, Serafin abesten hasi zen bere ahots sakarrarekin. Txingili txangala, konkorra kendu niri eta hor konpon, txingili txangala eta txangalon. Sorginak isildu egin ziren derrepente, oso haserre zeuden. Nork esan ditu astakeria horiek? Nork izan da astaxakia? Orduan Serafinek eskua altxatu zuen lotsagabe. Ni izan naiz, Serafin. Zuk aska belarriak dituzu, gure kantu polita guztiz zakartu diguzu. Bai horixe, horrela gure kantua itxusia dirudi. Zigor bat merezi du. Bai, zigor bat merezi du. Eta orduan kantera hasi ziren sorgin guztiak. Ai, Serafin txingudin, kantuan txangalatrin, lehen konkor bat drin, eta orain bi ilikurakin. Eta bi konkorrekin bidali zuten Serafin etxera. Serafin burumakur eta lotsatuta iritsi zen etxera. Konturatu zen harroa izateagatik gertatu zitzaiola. Zoritxarrez, benetan damututa zegoen eta barkamena eskatu zion Antxoni. Antxon, barkatu, oso harroa izan naiz, eta oso gaizki portatu naiz zurekin. Orain bi konkor ditut, eta inork ez nau maite, ezta zeuk ere. Antxon anaiaz aurkitu zen eta besarkada handi bat eman zion. Nik beti maitatuko zaitut. Antxon, Serafin. Serafin zintzotu egin zen, eta handik aurrera oso ondo bizi izan ziren bi anaiak. Hori araba zan, zangala za.